orain, final handia izango dugu. Ikusgai, Oskar Intzausti eta Juan Pablo García biak ere dagoeneko kantxan ditugu. Azken urteetako pilotarinik onenak. Juan Pablo eta Intzausti 6 aldiz txapelduna, banakako txapelduna, eta 6 horietatik 4 Juan Pablo aurrean izan da. Juan Pablo ere 6 final jokatu ditu, 5 barkatu gaurkoa da 6garrena, 5 horietatik 4 Intzaustiren kontra guztiak galdu, baina beti ere finaletan sartzen den pilotaria da. Eta horre momentu dan aberak, A ver. Qué suerte de Congreos. Eurrien dekona esta otra leyona. Hortxe, Oskar Intzausti Gelbentzu, Iruñako pilotaria. Eta debutaren eguna, esan behar Intzaustik. Zora ez, Bilbon egin debuta Iruñan baizik, San Ferminetan, 1994 eta 94. urtean, beraz orain dela 8 urte, eta 8 urte horietan ikusi egin behar zenbat txapel irabazi dituen guztira 6, hortxe ikustue Oskar Intzausti irabazitako txapelak, buruzko txapelketa honetan, lehena, 1994 eta 95. urtean Juan Pabloen kontra, edo Daniel hartu zuen menpean, hiru aldiz berriro Juan Pablo, 2000. urtean 35 eta 33, gutxigatik irabazi zuen orduan aurkari indartxo izan zuen azken urteetako aurkaria, baina larri ibili zen orduan aurrelari naparra eta iaz Daniel kontra jokatu zuen Oskar Intzausti, orduan erresago irabazi zuen, baina beti ere famili berberako pilotariak, bi anaiak, Daniel eta Juan Pablo, menpean hartu dituena. Hemen ikusten da, 35 da, 33 irabazitzen nien. Aizen partidu zen bakarrik Juan Pablo, eurrien errestu zizela beregin. Beti errestu Intzausti atzin ikutzen, sakerrestua. Eta gaur egunien sakerrestua Intzausti atzetik, ez ditu irabazi partidu eze. Erreskuntetan joatzen du berake, bai eskuna eta bai eskerraz. Pelotik zuitzu bantxe, iruen, elauen da, ez da errezara nio nahi diretan. Errestora. Eta hor urtien, bera errestu zen eurrien, eta justo nibilia ben, Baita, 18 urte, Oskar Intzausti, Naparra, Iruña jaioa. Juan Pablo García, Logroñon jaioa Rioxarra, 18 urte honek ere, Inosiente egunean, 28an. Bete zituen, 18 urte Juan Pablo. Polita, Polita, ez daki, xere bai. Eta biak ere gaur, 2002 urteko txapelaren atzetik kantxan ditugu. Eta nor ikusten duzu gaurko honetan favorito? Nik neuetako favorita putxo bat ikustot Intzausti. Halare, aipatu behar, lehen esan dugu bai, biak ere aurrez aurre izan ditugula aurreko ligaizkan, orduan 24 tantotan utzi zuen Juan Pablo txapelduna, Oskar Intzausti, eta askok ere partidu hori kontuan izango dute. Bai, eta zenbaten puntuek eta korre horiek, ez da? Zelan urtetu da bandiru, Juan Pablo da pelotari bat lan emongo duena berak, eta ez du tanto bat eitxiko hor gemungari. Baina ikusi bihar, nik ustot partidu gungo da biziek barrez, bai Juan Pablo eta bai Intzausti sakin asartatu da partidu gata ikusiko. Baina, ez da erreza. Biak urte berean egin zuten debuta, 94. urtean, eta hori ere marka da, 8 urtetan, askotan izan dira protagonistak finalean, bai Juan Pablo, baita Intzausti bera ere, lehen finalean, Arribilagak irabazizio Juan Pablo hori, handikan aurrera beti nagusi izan dugu
Oskar Insausti. Eta gaur, zazpigarrena eta azkena, irabazteko aukera izango du jokalari pilotari naparrak. Eta bere lehena Juan Pablo. Esan behar, gaur esango diola agur Oskar Insaustik, bandakako txapelketari. Bere azken aurreko partidua izango da gaurkoa. Eta finala. Erdeke egunean esango diagur palari. Orduan, Urrezko palaren txapelketaren finala jokatuko du. Horren orduan, bi pilotarien aurkezpena zalen aurrean sekulako giroa gaur. Bilboko Deportibo pilotalekuan txaloa zientzat. Txapelketa bikaina egin dute. Baina beste bat, badugu bai hor, beste pilotari bat. Azken fase horretan, harrek ere bi partidu irabazi zituen. Lujan, guatarrak. Hola, eta bai. Lujanek Juan Pablo hartu zuen mendean. Insaustik, Lujan irabazi, Juan Pablo Insaustiri, pilotari bakoitzak bi partidu irabazi, baina tantoi begira, bi hauek izan dira finalerako txartela lortu dutenak. Eta Lujan kanpoan geratu. Bai, asko bezeko da zeitik ez da, eta nada, oso pesatu zuko lehen puntu egitik ez da, Lujan ba emeritzi tanto izan Insaustiri, eta Insaustiko eta lau lehen den. Insaustiko hogeita lau, Juan Pablo hogeita zurtzi egin zion Lujani. Lujani ez da gortik etorri da. Horrexegatik, Lujan izan da kanpoan geratu den pilotariak, finalean Juan Pablo eta Insausti, final irekia. Eta dirua, barean agian, Insaustiren alde. Insaustiren alde ongo da burtsua pariak da. Esan du modu. Aurreko partiduan nabarmen Insaustiren alde ordenazioan hasieratik nahiz eta gero naparrak partidua galdu. Eta horrexegatik agian, gaur pixka bat, berdinduta aterako da. Eta gero asko esan gure dozaki noi tendako, eta ber, zelan azte salien partidu, asko esan gure dugu, konfiantzia, akudizio bene pelotari zen. Zabarri, amainera bikain bat emateko aukera gaur. Bilboko Deportibo pilotalekoan eta nola ez gure Euskal Telebistako lehen kate honetan. Finala hasteko prest, protagonistak Oskar Insausti eta Juan Pablo, Naparra eta Rioxarra. Eszenatatik bikain honetan lehen sakea Juan Pablorentzat. Eta Rioxarrak emango dio hasiera gaurko neurketa honi, finalari. Euskal Herriko buruz-buruzko bala txapelketaren finala. Ordoia. Eraman Insaustik, pilota zaila Juan Pablorentzat, ondo airez. Ez da iritsi Rioxarra, Naparraren pilota horretara, bat eta huts, txapeldun aurretik. Bai, hori deko Insaustik ona, konfiantza asko deko, da gero nik izan dut artista bada, bai eskuma da, bai eskerraz, horre hurrien da, eta sarritzen esan da, ez zo indarrak joten ez, baina ez da, bihar bezta hu, indarrazko, ala hurrien itxizko pelotie, banamanan, korrik asko diozu. Eta bostantora jokatu beharreko neurketa, esan behar, Insausti, berez, aurrelaria dugula, Bai. Juan Pablo atzelaria, azken fase honetan, 3 atzelari izan ditugu protagonista aurrelari bakarra, Oskar Insausti, azken urteetako txapelduna, eta horrek ere, zerikusi izango du. Bai, eta hemen bezango da bezta, pelota eze, pelot bidera, eta ez da, eta, ez dela izek, zelako peloti ebedu nik ez daik, honek nik uste dute antzara batuko egitako da bizela, baina enbidan sakia zazarteu. Hemen enbidan sakia zazarteu eta albo kendu sakiaz, kendu. Gero, bintzet txartu ipini, gero, bueltan, zeuratu dituzu. Juan Pablo. Gogor, errebesez, saiatu da Rioxarra, ez du asmatu, bita huts. Txapeldun aurretik,
hasiera bikaina eman dio gaurko neurketa honi, gaurko finalari. Garai batean batzen, segundolari bat, Polidor. Askotan geratu zana bigarren postuan, orduan aurretik Anketi izan zuen, hemen antzeko gauza gertatu da azken urteetan palan, beti txapelduna azken 6 urte hauetan Oskar Intzausti eta bigarren postuan geratu dena Juan Pablo, lautan bai, aurretik beste bain ere bigarren postuan geratu zen. Eta hori behen, zezango duen, Bere garaian, alako pilotari bat aurrean tokatu ezkero. Oskar Intzausti. Barronia, Juan Pabloren pilota, hortxe du aukerakoa, baina ez da iritsi, oso motz geratu zaio. Bai, suerte asko gindo Oskar Intzausti hor. Ze, ez du botara ara, dejadatxu, urtutzo. Horra, aurreko jokaldi errepikatori. Bazirudien hasiera batean, Juan Pablo pilota horretara ikutxiko zela. Ez tala izan, 3 huts. Kaparra, aurretik markagailuan. Baina, finala partidu hasi besterik ez da egin. Armainetan gaur, sekulako giroa, urte zarronetan, Bilboko Deportibo pilotalekuan. Zerrekuak leporaino beteta, zutik. Hau egiten dago Oskarek asko, joku beratik dago asko, eta... Zutik izala. Pablo. Estarrez, Intzausti. Pilota betara, partiduko lehen tantoa Errioxarrarentzat, 1-3, ederki eman dio hor pilotari. Bai. Horre hartu, azartu dago. Eta gainetik pasadu, Oskar Intzausti. Erdi ja. Eta peloti paliaz ondo joten danien, berak erakutzen dugu, ondo jota badago ero espada. Ze, errez urtetan dugu. Zakea orain honetan, Juan Pablo Rentzat, hortxe dugu, atzerari, Errioxarra. Eraman Intzaustik. Hoi gola. Ez dio ondo eman pilotari, nahiko behartuta. Bai, baina, zaki ondotara eta arrestua neurrin gazen bada Juan Pablo berapek beraskotuko dauz, ze hankauna dekoz, eta aile guzako pelota askora. Minute bi, partidu politio duen, a ber. Emozioz beteriko partidua. Gauza asko, gaur. Aipatzeko datu asko, Oskar Intzaustinen azken partidua buruzko txapelketa honetan. Intzaustik jokatzen duen zazpigarren finala, zazpiak segidan horreko seiak irabazi ditu. Bera dugu egungo txapelduna. Eta Juan Pablo ere askotan protagonista izan, ez dorenik buruzko txapeli jantzi. Gaurkoan du, bekaina. Txapala. Ikuna markagailuan, partiduko lehen berdiketa. Eta hemen ez dago partidua bat ere garbi. Biak ere txapelketa bikaina egin dute. Eta erazinek irabazi dezake. Bai noski. Iruna bintzet, a ber. Tantoa Intzaustirentzat, tanto bikaina, ederki utzi du pilota txaparen gainean. Surte askoaz, Hala ere, hori da Intzaustiren jokoa. Ba. Eta bastante ondota eta onda, BBB-tik.
Biak ere pilotari veteranoak, esperientzia handikoak, 38 urte Insaustik eta Juan Pablo. Bai, hor falta egiztegia, hor esperientzia bentzete darra dekia. Hor du, a ber. Insaustik ez zinera Juan Pabloren pilota edatzen handi Arrioxarrak. Horlako errestu egiten bada, ez da erresa. Eskarra zamaikatik erutie. Ondo dominetan da bintxosti berape, baina zazpitik aurrera. Hamaikan ja, total desberdin da, hamaikatik. Edo zein entzat, hamaikatik. Bai. Eta esan behar, txapelketa honetan, pilotari asko kartu dutela parte, dira 17, izan ditugu esan behar, bigarren mailako txapelketa kendu egin dela, eta bertako hainbat pilotari den mailakoan sartu. Besteaz beste, bigarren mailako iazko txapelduna, gure Belarrain, horrekin batera, Gama Fernando Chico, izan ditugu. Eta horretara, ez da dukeratxoa tomatu zuzio dena, ez da. Eta lehen aldiz, Juan Pablo, aurretik markagailuan, Sakez egindako tantua bai. Horra sartu bideu, bezaki Sakez esartuta badeu, join be, esartu eginizu, esterrek horma nortzen, eta horra sartuta muzu, partidu gogorri bine gutu intxesti iberari be. Hor egingo duena, Juan Pablo egingo duena, bere nukeri aprobetxoko dugu, horrek harinetara guzo, da kantzeta bada, hortiko batu bideu. Partidu geratu erdimuen. Juan Pablo. Zarte aldira, jas Insaustik, eta bazterrean eraman Arrioxarrak. Horain bipareta, kanpoan. Eta lau, azken tantuak. Pilotari honentzat izan dira, Juan Pablo entzat. Zena kamizetan da partidu bat, Iruta huts, aurretik hasi da Insausti. Eta azken partziala, 7-1 izan da. Juan Pabloren alde. Eta zaila, kanpora bai, Hortixan eman baina, kanpoan egin du bote. 7. Aire toketa fruta, baina gero ikusi dugu ez dela jauko eta geratu da erdizen geratu da eta ez da normala izen hori pilotei kontroletan hor, ez da gatsa izen. Horretik, kontutu zabalera. Insausti ez da bilbat ere gustora, ezezko keinua egiten du behin da berriz. Bilbat ere... bere azken partidua galduko, saiatuko da bai gogoz aurrera nina parra eraman Juan Pablo Horan biparetak, pilota zaila Zerri esarrak inungo aukerarik pilotari eramateko ederki zabaldu Oskar Insaustik 6-7 zerri barruan da Ez da behartu domini zalor ikusi du barruen eta presa harrapuzo halako jokalitan nahi dugu Oskar Insausti. Bai, hemen erdi albotik erko bogatzen du Oskarrek. Bere joku hori da. 7-7. Gazelantan, lehenko saki ikusiot, ja goiko izen jota atzeratu izo. Oinarte bilita Oskar eurrera etaten. Oinpe gola eta akutzu. Behitu zoa, goiki. Ezkarrez ondo Juan Pablo. Orain ere oso gora. Ondo. Eraman baiez. Ez eritxi, pilota hori frontixera. Hirugarren berdinketa markagailuan. Zazpina. Berriro, biak ere elkarrekin. Babuitzak. Ere, sakea aprobetxatuz. Bai.
Eta gatxa binitzu Juan Pablo Ibera ibe, beratzi zen da Asko ez da eratu erresa. Intxausti. Eta gutxeratik ez zaio kanpora joan gora. Emozioa, Bilboko Deportibo pilotalekuan. Euskal Herriko buruz-buruzko pala txapelketaren finala orain. Intxausti eta Juan Pablo biak ere. Eta bigarren urteko txapelaren atzetik. Oskar Intxausti. Aprobetxatu da, jaso oso ondo, Juan Pablo. Barruan izan da, Navarraren pilota, txaparen gaindinean. Ba, suerte asko pindu Intxausti gorro, Eta orain partziala, Bera, Navarraren zira, alde. justu txapagan inortxe gazen da. Eta nahi eta botatako pilota izan da. Gara samanoko bintzat. Ez da ipa. Eta zazpi berrira horretik, Oskar Intxausti. Horre behintzen botalik, horre gaborretik, izalik baiet. Estratetik igurez baina. Zeran hasi da Mikeo, total kanbizio dozaki, Lehen bostera hasi da eta daten, goitik hasi da eta daten. Eta nik ustot, ningeizo induzu da ona, saki honaz, bestiaz binuz. Besti asko plazatutan, beti deko zu aurrien da harrapolik asko betu hau pelotien. Hemen ez, zeitik atzera eta dutzu, ja errestu bestain erresa. Zaustiren bigarren sakea, bat ere presarik gabe, aurrelari Nafarra. Egarra saki, Pablo, ondo ezkerrez. Bai, Euskal Berdinketa bat. Benigaz, a ber, zeinek apurten dauen partidua. Momentuz behintzet, bizepe ondo da biz. Biak ondo. Pablo entanto azken hau. Ederki behartu du Oskar Intxausti. Horren sakea. Errio xarrak egingo du. Juan Pablo García Jiménez. Horreneko pilotaria, 38 urte. Hemente da, bost egun. Bete ditu, 38 urte. Hauzi izango litzateke gaurko txapelarekin ospatzeko erarik onena. Bai. Eta sakez egindako hirugarren tantua. Saket raro izan da hortxe. Bote, eskasa hitzo, eta hor ikusiko, zelan, Eta Zabale aurkezu. Gero tatik egi da hori beba, ez dakigu ba, Ez da izango tatika bat ez da hori be, Ikusi egin behar. Hemendiken aurrera da. Zer egiten duten. Zergatik ez. Ondo Intxausti. Horren iparetak urtera Juan Pablo eraman. Ondo barrez. Eta pilota zaila jarri ez, zerren bakarri. Ama eta zortzi txaloak, erriosara mintzat. Bai, hormabileko bototzo, Oso ondo botado Intxaustik eta zera nahi egu da Juan Pablo. Ondo. Loratu du pilota, Intxausti. Gain dituz. Egarra esaki, Errezoa, eraman Intxausti. Eta bertan kruzotzo bera ondalekuen. Eta min asko egiten ari da sakearekin. Bai. Hortxe berriro, jokaldi errepikaturik. Itzu montemporaik, eskarra abastako, SSBS. Berai, horre, sarrekin helmetik hartu guztun du, baina eskumia ze, indoe,
Hori pelota sartu jakorren, zenuteko da egiteko. Saustikoren bai eraman, iritsi egin da Juan Pablo, baina oso behartuta, ez ineraman pilota frontixera. Behartzi tamaika. Iritsi bai baina. Arantzatik etorrita ezin. Pilota jaso. Emozioz beteniko partidua. Hasieratik ere lehian. Txapelaren atzetik. Juan Pablo Ezkerrez. Berto. Aukera Naparrarentzat. Atzera. Barruan da Juan Pabloren pilota. Oso ondo defensa lanetan Errioxarra. Erasoan Intzausti. Hau da kantua, ezin eraman horren batetan Intzausti. Beharra, etzo, Pablo. Etxai gogorra du gaur, txapelunak. Bai. Momentuz bai bintzen. Pelota bat ez da bitxiken galtzate, Juan Pablo, que segi egiten dugu hor. Aztu ez, nolanahi amore emango Juan Pablo. Naiz eta aurrean txapeluna izan. Bera, ustela geratuko da gaur txapela irabazizkero kontrako kasuan esan edu ba. Honen kontra beti hortxe egon naiz finaletan, baina ezin behin ere irabazi eta erretiratu baino lehen gaur saiatu behar. Ez du beste aukerarik izan eta. Ez, gaurdeko, Gure bada irabazti Intxaustirik gaurdeko. Ondo Juan Pablo, nolala eraman du Intxaustik eta gainera jokaldia egin. Bai, zelako dartu itzitzen, Horbota eskarrein harrapotzo eta tak, bertan itzitzo. Hori da, erreztasune. Tanto meitzeko. Hori palosatuz egibiltzeko eskuetan lortera. Oso notzitu goxo-goxo. Bai. Pilota txaparen baimenean. Amartamabi. Hogeita hamabost, tantura. Jokatu beharreko partidua, finala. Euskal Herriko buruz-buruzko txapelketaren finala. Joko bikaina erakutsi dute txapelketa osoan zehar. Eta finalizita lortu dute txartela, finalerako txartela. Eta baina, Eta baina ere oso mediak. Hasieratik, gogor jokatuz, itxura ona emanez. Zazpigarren txapelaren atzetik, bestea bere lehen txapelaren atzetik. Apostu dabiz, Pareko dabiz, Partida bezala. Pasa, zi. Etxegatik. Pasita bintzitzu Juan Pablo, baina ez da askoitik izango hori pasa. Oskar Intxaustirentzat bigarren sakea. Gaurkoa da, bere azken aurreko partidua azkena, datorren 6an jokatuko du aurrek egunean, Rezko Palaren finalean. Zerrezkoa Juan Pablorena ez inderaman Intxausti, zegotu da bai. Pilotaren Naparra. Amairuta amar. Eurrien gehatu ezkero horredeko. Hori pelota zuen jatzetik ezin duzu, eta dutzu amabir eta zelan joko zuen pelota zuen sortzitik paso dutzu zuen Intxausti. Ezin da. Baina zeko harrapeltan dutzu zuen zeu azte zago minetan.
behintzat, bere aldeari eutxiz. Juan Pablo. Aurreko partiduan ere, Ligaskako partiduan aurretik izan genuen. Juan Pablo azkenean irabaztea ere lortu zuen. 24 tantutan utzi zuen txapelduna orduan. Bai. Hemen bai, ez da, ikusirik asko esan da, bueno, itxin gutzen, finala beraz jokatzeko, eta igual errazau. Bai, holan data. Gainera finaletan, aurkaria bat ala beste izan. Ez da zerresa txapela lortzea edo zer gertatu daiteke. Egunak ere izaten dira. Claro, bai. Eta horrengoz, Rio Xarra aurretik da. Ni beti dut, Juan Pablo, itxaustintzako beti zeta kontrario txarra Juan Pablo. Eskubizi maneketan dut bai, Juan Pablo pen. Eta oinarte itxausti suerte dukitau, beti erresku datzik saki eitzen zitzela. Hasi bazen eurri harin jobiken, diskusto gehiago emon guzti. Eta gaur dintzat, aurretik ari da Juan Pablo. Jokatu zuen azken finalean bezala. Eta orduan 33 tanto egin zituen. Hortxe da Juan Pablo. Pilotari emanez, defensa lanetan Inxausti. Beste aukerako pilota. Orain ezkerrez, ondo. Emon. Hoi bera hasi da dominetan ja. Rio Xarra, hortxe aurreko jokaldi errepikaturik. Hor nola alaman dio. Holanda bai, eta honetan du, nik egitutzo, Intxaustiri minasko. Intxaustiri mobilu misako batea eta beste. Nekatu dite. Hauke tantu egaldu zeu, baina mobilu ere. Etorreko diez gero. Ondo joazen mozu, zure parte ditu mozu, tanto fisiko diez gero. Gero ere, nekeak bere eragina. Bai. Bai azalduko da, azken tantuetan, oraingoz behintzat. Oso ondo ari da Juan Pablo Rio Xarra. Eta Larri txapelduna. Bai. Hauke ezin da esan ez da. Txapelduna beti egiten dago hotzikoan zuen da, eta tendo bare. Ez du erazen galduko. Hori izan dut da. Hori talde da. Eta zaila, uste hamar, ostan zualdea. Konturitu da berandu, Lehenko eta pentsatu dago, Aztea etorritxe botera joko duela, baina gero ja peloti jaten junjago terrenue. Horri ikusten dau. Baina, hona erakutsiz. Juan Pablo. Ez dago ondo joa, Horri paretak. Ez dio ondo eman pilotari. Juan Pablo eta kanpora. Eurreko pelota zueke eukin dau, tantu hortxea amaitzeko berak. Horri paretak iritsi da bai. Atzelari Rio Xarra. Baina bere pilotak kanpoan egin du bote. 11 eta 15. Txapelduna atzetik markagailuan, aldageletara Oskar Inxausti. Eta oso lasai, ikusten dugu Juan Pablo. Bai, Juan Pablo ez duena enbier, zu. Apurtu itzen mutzo errimu, lasai onbida beren lekuen, urduri panto barik. Ostan ziren, bera pantoko da urduritek, gero hortik minasko hilik Inxausti bera. Kaina, akordu bida, eta miruko partidu galdu abena, horrekin ditzago galdu aben. Beren papela galdu abesan, da gero bestik aprotxo, jaben. egindako tantuak, Inxausti 11, Juan Pablo 13. Eta galdutakoak, Inxaustik, besterik ez. Eta Juan Pablo, bat ez. Oso ondo gaur, bibliotariak. Bai, sake darra inguen be, Eta Inxaustik, sakez lortzen duen lehen tantua. Lau egin ditu Juan Pablo, hasierako jokaldiarekin.
Hauxe lehena, Naparrarentzat. Oso gora joan zaio. Bai. Eta bertan kusoto. Mabita Mabos. Oskar Intzausti aldea morriztu nahian. Beranentzat sakea. Bera. Hori bedarra izan da sakia. Juan Pabloren arrestoa txapapera. Ez da erraza izan, hor ikusiko barrio esan, sartu jakon horman, Oskar Intzausti, 6 aldiz txapelduna. Bere zazpigarren finala, aurrean Juan Pablo. Horra, a ver. Juan Pablo Keraman, aduan da. Intzausti keman, ez da ez, arrexo izango pilotari eramatea. Eta gutxigatik, azze pilota. Eraman duen, eramanez, ez baita frontixera iritsi baina. Pilota zaila jarri dio Intzausti, eta gutxigatik ez du eraman. Frontixera, Juan Pablo, hortxe da berriro. Markagailuan 14-15 Oskar Intzausti. Baina bebe-betik, Kantu batera. Bebe-bet izlako, esan erraz bota duen atzera, Hori esan bizago ikusi hori dala gatsa. Baina errebotea botaz gero, ez da erraza erudeten paliaz. Oso zaila. Zaila eta gutxio barra esamen amabitik. Zen pasan beraztizen bortik errazteko, baina. Arresto ona, Juan Pablo. Bai hori be. Zelan toputzu nahi, Intzausti, amarretik. Pilota jetxi. Edarto. Nor baino nor, bi pilotariak. Aukera Intzaustirentzat. Hor biparetak. Eta kanpo. Kanpoan egin du bote Juan Pabloren pilotak. Kanto bikaina. Ere nor baino nor, eta beste berdinketa bat markagailuan berriro. Hortxe dira bi pilotariak. Bosgarren berdinketa bai. Hemen ez da berrez, Paketik inobira hasi bideoen, Gehiago irauten duenak. Baina ez darresa, orain arte biak ere bikain ari baitira. Juan Pablo eta Intzausti. Bientzat, gaurkoa zazpigarren finala da. Zazpigarrena Intzaustirentzat, seigarrena Juan Pablorentzat. Venga, está bien. Hori Juan Pablo ez du ez, txapelik lortu. Gaur txapela lortzeko aukera bikain izango du eta noren aurka. Eta txapeldunaren aurka, 6 aldiz. Txapelduna izan den pilotariaren aurka. Azken urteetan nagusi izan dugun Intzaustiren aurka. Bere azken finalean. Agur esango baitio Intzausti profesionalki palari. Juan Pablo ez, Juan Pablo aurrera egingo du. Eta horrexegatik motivazioari bikoitz izango da. Bai batentzat eta baita bestearentzat ere. Intzaustiren sakea. Eraman Juan Pablo. Eskuinez, indartxu. Hori da. Ezin du. Juan Pablo pilota hori eraman, 16-15, buelta eman dio markagailuari. Aurrelari naparrak. Hauxe da, bere 6. tantua segidan.
Bitantu bata bestearen atzetik, zita utxeko partziala, gogoratu, Juan Pablo, aurretik izan dela markagailuan, 15 eta 10. Baina txapeldunak, Erraz dabil jogatzen, berabe, ondo erantzun du bai, Garaiz. Ondo Juan Pablo. Bere pilota kanpora 17-15. Oraintxe ari da Intxausti bere jokorik onena erakusten. Gutxe egin du Juan Pablo. Gora joan zaio pilota. Oto ez ditu, eta ez da berrezukin. Denbora askotxo hartzen du beti Oskar Intxausti sake egiteko, ez du presarik. Pilotari naparrak. Bera badak izan jogatzen da bile. Eta jentik amen asko esagutu, venga, ja, nahiko da, eta venga, etara iso, papaitek unbiute. Baina beti da nik hori izan da bere jokoa. Bai, berak ondo ikestxeek hori. Ez da sustutan horretik. Eta bier bada hartuko dugu hori. Gaur nion partidu horretzen gaz, 17-15. Bitantuko aldea Oskar Intxausti txapeldunarentzat. Juan Pablo, okerako pilota naparrantzat eman. Zertxu bainera. Ez du bakatzen txapeldunak, 18-15. Amarrean zen eta 8 tanto egin ditu segidan. Zelako bigarren saki eta utzo, justuenan postera. Hor topo bide honetako Juan Pablo. Botera itxibarik, aire topo. Juan Pablo ere esango du, aurretik nik irabazi diot, aurreko ligaizkan, baina balio duena gaurkoa da, finala. Orduan, sekapena ditu zuen. Gaur, zapela dago jokoan. Luze, baina berriz, Luze, sakatzen ari da Oskar Intxausti. Zuk ekatu duzu, hori dela komenitzai usakea. Bai, eta albada luzetara, eta zeite hori dizien saspire peloti eskerrek orman ipini, ahora mi hondi zeitzen dau. Baina bigarrena ikusiko, bigarrena ondo da bietat, aurrien, hortuko bideu Juan Pablo. Orain, iles eginio pilota kala ere atera du baina Luze. Bigarren pasa. Bote txarra itzo. Espaldiko partez, kantua Juan Pablorentzat. Bali politia. Berak egiten duen noin. Este parzial hon bat. Ikusi dugu pilota. Bote luzea egin dio da Oskar Intxaustiri. Aurrera joan zaio. Pasa, ez du ikutu Intxausti. Ez du ikutu te pasa. Pilota zazpigarren kuadrotik aurra joan da, marra gainditu du. Eta beraz, bigarren aukera Juan Pablorentzat sortea bai, txapeldunan alde gainea. Alaxe esaten da, txapeldunen sortea. Eta oraingoz behintzat. Juan Pablori geratu zaion aurpegia. Bere sakea zuzenean
Kanpola baina da, bai. Bote txarra izo. Eta kampizu da benien, lehen behorretik esango bat zabala eta du eta igu lehizo. Hori zarretzen pegamentu esan da biden eskuetan. Ondo solte huesi, ba... Oso gaizki jo du. Gure pastan da. Insausti eraman Juan Pablo, baina kanpora. Oso haserre bere buruarekin. Juan Pablo Errioxarra, azken partziala 10-batekoa txapeldunaren alde. Eta bere lan aginez ondo, Oskar Insausti. Badoa, aurrera txapelduna. 36. Espresari. Lehen larri ikusteko aukera ere izan dugu, 15 arratzetik izan baita markagailuan. Bai. Gainera Juan Pablo ondo jokatuz. Baina Errioxarrak azken tanto hauetan behera egin du. Zauztinen sakea. Pasa. No. Insausti. Naparra, agur esango digu. Beharrek egunean. Ikusi egin behar, txapelarekin. Ara txapelik gabe. Hora ez da jau. Bai? Iritsi egin da baina bigarren motera. Botean harrapatu du bai pilota. Epaileak ikusi egin du. Etxegatik ba. Ez da eritxi Oskar Insausti, saiatu da bai. Horrela Naparra, berandu xamarra atera da. Eta alaxe da bai, bigarren botean jo du. Insaustik pilota. Eta horren barriz, pilota aldaketa, Juan Pablo. Bai, pelota osoaz ja hasi da, biro hiru bototuz atzera ja. Eta minikin hasi da Insaustikera, horretik, kanbizen, mirako. Mazazpita hogei. Eta honion partidun sartu da, honion irutantu da bakarrik, ez da hemen alzenderik. Irutantuko aldea bai, Insaustiren alde, baina sakea, orain Juan Pablorentzat. Partidu luzea, gogorra. Eta biak ere ondo. Itxura bikaina astintzen. Buruzko final honetan Bilboko Deportibo pilotalekuan. Oso pilota gutxi galdu dituzte, bakoitzak 3. Haze arresta orain. Insaustirena, ez da pilota hori gutxiko. 21 eta 17. Konfidantza handiarekin azken tanto hauetan Oskar Insausti. Bai. Eta... lehen esan du boruen, saki eskutu dutzen Oskar Insausti oso peligrosu da. Ze bai eskeraz da bai eskumiaz mondo jugatzen dugu. Zazpitik aurrera maizu indizera. Arriskutxo bakarrik ez, azken urtetako txapelduna dugu. Horretik. Eta zerbait ematik. Izango ditu bai, buruan. 6 txapela. 95. urtetik. Nagusi dugu buruzko txapelketan. Hau izango da bere azken finala. Zegia. Ezte pasa bat. Juan Pablo, 6.
Kuadroan, badoa. Sortu txapelduna. Llama Juan Pablo. Ahora. Zaustinen pilota. Zortzita baita bat. Txaurreko jokaldi arrepikaturik. Ez dio behar bezala pilotari eman Oskar Intxaustik. Pabloren sakea orain. Barruan izan da Intxaustire pilota, edan Juan Pablo, koren biparetak. Eta berti aprobetxatu jokaldia Naparra, 28 Ala, eramandu aurreko pilota Juan Pablo, baina bigarrenean ez du txik egin. Oskar Intxaustiko 28. Horreak utzi dugu, baixotasune, Bere maila, agerian geratu da jokaldi horretan. Ez zuenez, jokaldi hori espero Juan Pablo. Arinoko peloti pigitu zeharra Juan Pablo Iberai, eta hortik dominetan hasi da Intxausti. Jokaldi berarekin, irutantu lortu ditu txapeldunak. Zake mota. Biparetak luze, hortxera Juan Pablo ezin eraman. Eta lanbiarekin mundu Naparrak. Bai. Hogeita hirutan ezortzi. Pizkanaka badoa, bete lana ginez. Oskar Intxausti. Agian konfiantza gehiagorekin. Bai, eta peloti hobetu joten hasi da, Bai, sakiaz eta bai, gero botera be, ondo dabi. Minon ditu egiten Intxausti. Oin ikusi pelota ez da joatzera, baina ormabize jotuz da zelako katxik nintzen Juan Pabloi. Neurketari hasiera ona eman dio Juan Pablo. 15-10 aurretik izan dugu markagailuan, baina ordundik aurrera partziala 13-3 izan da txapeldunaren alde. Eta horrexegatik aurretik da Oskar Intxausti markagailuan. 23-18. Intxausti, hartzera. Juan Pabloren pilota txarra. Ez, guztot da gutxoat berandu ibilida da aire topetan. Harintxu urten biaben, ze denbora larrei mutzo, denbora asko mutzo pelotia. Azken tanto betan bera egin du. Jokoa erakutsi zuen Arriosarrak. Bai. Partidu bikaina jokatu zuen, horrexegatik utzi zuen 24 tantutan egingo txapelduna. Finala beste kontu bata. Ja epaileek ez dutzu, ja ez da inbeste geratu bihar, da jokatu inbidala. Baina lasai egon, ben joku ez egin dut. Juan Pablo. Eta goiko txapara, gutxigatik baina. Baina, ondo jota, Sartu epinitea. Beretzita 24 bizirik da, bai. Oraindik Juan Pablo. Bai, ze hori nion erapelik ez, iruro lotanto partziala eta barrero partidu esarte da.
Sekako partidu batean gainditzea. Pablo. Zauztinen biparetak, ez mineraman ez du, pilota iturure egin Juan Pablo. Eskarrelako abiadura eman dio. Bai, ekarrelean indarraz, Ez da onduta daten. Eta horretara ezin dugu, irabazi. Halako pilotak ederki aprobetxatzen ditu jokalari naparrak. Hor badakizula mineikin duen intxostu. Alba da eskarrera eta da, ara eta bida. Eskumara eta mutezu, tanto erditzen jeteko jaberak. Tantuko aldea txapeldunaren alde. Aurreko partidua baino, tanto gehiago egin ditu orduan 24. Tantutan utzi zuen Juan Pablo Kinshauski, 25 baditu dagoeneko markagailuan. Gautxe, Juan Pablo bere lan eginez, 25. Arresto bikaina orain. Arriesarrak egin duena. Ez du nola nahi amore eman nahi honek. Ez, a ber. Arresto bikaina, agian zortea ere alde izan du hor. Eta honek ere arrestoan egindako 5. tantua. Beren nahi haupindu Juan Pablo gor. Zeran etara. Baina. Horren berriz, pilotarekin. Eta hor tanto mozo igual, Baina, Daviro. Jokatu beharko dute aurreko tantua. Buelta, eman gabe tantuen. Buelta eman du bai epaileak. Eta berriro sakea Juan Pablorentzat. Ez da ba. Askotan. Erabaki ebartzen. Baina, ona ponetan epaileak alak erabaki du. Baina hor niño da eskuiten doia. Ipareta, kotxera Juan Pablo eraman. Aterako pilota orain Arriesarrak, ez du aprobetxatu, Inzausti. Eta gora, Arriesarraren pilota 26-20. Orain bai, tantua Inzaustirentzat. Bai, pelota zodarra mozo, Lehenikan, besoari begira Oskar Inzausti. Berak, kantxan jarraituko du baina. Golpe horratu du, eskuin besoan. Badirudi zerbait hartuko duela. Bai, pelota zodarra mozo, arrutza mogoko bat urtetzo. Atera zaio bai. Totxo bat. Eta lindartxua Oskar Inzausti. Hortz ikusten duzue irudi horretan. Bai. Arrautz moduko bat bere eskuin besoan. Baina txapelduna sasoi-sasoian dugu. Eta noski, aurrera egingo du. Bere 7. txapela janzteko asmoz. 26-20. Arresto bikaina Juan Pablo, eraman Inzaustik. Horria, hasi da dominetan ja, Inzausti bera. Pablo, pilota kada bikaina, ezin eraman
beti izena transmitidu dituzun Juan Pablok, Jendeak emozioa nahi du. Partidua finala ikusi nahi du. Eta beratzen da bai, horrendikan 21 eta 26 partidua 35 tantutara. Arrestu egiteko prest. Oskar Intzausti. Juan Pablo Intzakea. Eraman Naparrak, aukerako pilota. Juan Pablo katzera, hortxe Intzausti, eraman. Ies egin Naparrak. Jokaldia. Zerako aukerio ekin daun. Buena bota eta bakarrik, Jokaldia raroa, xelebrea, ies egin dio palak Juan Pablori, hortxe zuen aukera ba Intzausti. Pilota frontizia eraman eta tantua poltsikoan zuen, baina berandu iritsi da, ezin izan du. Pilota frontizian epini, 22 eta 26. Partidua guztiz irekia. Eta Juan Pablo ere indartxu. Finalari utzi nahian. Horre itutzi, kritika asko itutzi horretik. Geratu asko iten duelako. Eta itutzu kontra izuen jokure dana kortau. Eraman Intzausti, eta lazkarrean, ondo Juan Pablo. Nagusi da. Honetan Naparra. Ez Eraman Errioxarrak. 27 eta 22. Hemendikan aurrera tantuek izugarrizko garrantzia dute. Oso gogor da biz, Juan Pablo ifantesako bakarri para bat hiru tanto itxe, berak, segida. Intzausti, beti bezala, lasai, bere denbora hartuz. Juan Pablo. Arek ez da utzik egiten, hori tantu da. Pilota hori, eramatea 28 eta 22, bere lana eginez. Oskar Intzausti, honek ez du nola nahi, barkatzen. Ederki aprobetxatzen ditu bai, aukera guzti horiek. Zerako aldi da, aurreko kuadroetan maizu da. Bai, arek aurreko kuadroetan hartu zen pelota da nagatza bota, etorri dez. Juan Pablo gorizte guin. Pelota asko gindoan eurin joteko, baina ez du ondo jo. Berriro, aldageletan dugu Oskar Intzausti. Pelota sortzi. Sakearen zai. Juan Pablo. Jende arnea di. Bikaina. Buruzko ala txapelketaren finala. Intzausti sakea. Ez Eraman Juan Pablo. Itxuan sartu da. Arrestora Errioxarra saki bikaina egin du bain. Horari Naparrak. Eta badoa, 29 eta 22 alde nabarmena txapeldunaren alde. Zeitantu besterik ez, bere zazpigarren txapela. Ez bentaji bakarrik, ondo jogaten, Mikeo, ondo jogatzen bera. Sakez egindako laugarren tantua. Oskar Intzausti. Hau Naparra. Zake motza Eraman Juan Pablo. Bakarren kuadrotik gora. Baina, Mandio bai. Horren mandio,
jokaldi errepikaturik. Berabe paseta junda. A ver, va. Eraman Isausti, Juan Pablo Botela azterrean gora. Naiko behatuta jokaldi horretan. Bera pentsando igual, ia ikusi dugu, aidera ezin duela, eta ia korrikan junda eta hortxe galdu da. Ez da Bilbaterekin, azken tanto hauetan Juan Pablo. Pilotak gehitxo galdu ditu. Berak hartute deko, errestu horri piten dau. Intxasti bera, bost erdine zeire, eta ez zumoten denpora egintza Juan Pablo hori irrera dute. Euken izakea. Izake motza. Ondo Juan Pablo, ez ineraman orain honetan. Txapeldunak. 24 eta 30. A ver. Ez daude ez hemen Bilboko Deportibo pilotaleko gauzak bat ere garbi. Aukerak bai, txapeldunan entzat. Gure igual duztu barrez nire Mikeo, hemen esaten du, Juan Pablo bitima duzu, tantotxo batzu, eta pentsoko dabe, igual favorito, favore guzela, aputxa tambien txumoteko. Partidu bai, gaurko finalari, oso du pilota Juan Pablo. Eta baita tantua ere, 25-30, ezin eraman Insaustik, ez da saiatu ere egin. Aurrelari naparra. Eta gora. Gero eta hobeto orain bai, Juan Pablo, hor konfiantza osoz. Bai, horretan pelota asko gehatzen dago Juan Pablo hori, berapingo duz tantu, Zerren hori da, eta nahi, bida ondo. Hori eukeri eukitxeko. Poliki, badoa bere lekura Insausti. Gorria. Raman Naparra. Otsido aukerako pilota. Indarre, txapeluna ezin eraman Juan Pablo, 30 eta 25. Eta barriro ere, lasai. Juan Pablo, ikusten du bai, partidua oso zaila jarri zaiola, finala. Nahi du egin baina, zindu basartu berak. Oso zazidu bai gaurko partidua, baina minutuak pasa ala. Insaustik ere gora egin du, egindako 27 tantu. Galdu pilota gutxi galdu ditu. Hixe da. Baina txapeldunak emandakoa. Insaustik sendo. Baita Juan Pablo, baina barruan da. Garrio Xarraren pilota. Iak ere manen, baina Benitzaki berriak iztenien ja errezetin dut tantu eberak. Horri ikusten da, dominio egiten duela gehiago horrien pelotien. 32 eta 25. Zale asko badoa, zutitu da, ikusten du bai berriro txapelketak txapeldun berbera izango duela. Baina oraindikan azken tanto horiek egin behar dira. Hori da, da ikusi, mira, a ber. Zer gertatu daiteke hortxe da oraindikan Juan Pablo. Markagailuari buelta emateko prest. 32 eta 25, ez du presarik Oskar Insaustik. Bere jokoa eginez. Denbora franko hartuz. Zartuko aldea du markagailuan txapeldunak, 32 eta 25.
arrestoan Juan Pablo. 26 eta 22. A ber. Hemen ez du inorrek galdu nahi. 26 tantutara iritsi ezkero ere Juan Pablo duen guztia emango du. Bai, eta hon nion badaki, berak aia guarte gota maostera, bizitxasun edekona. Eta hoxin bideu, sakia sasartu, a ber. Hori darra atakia. Zaki gurutzatua, eraman Insaustik, pilota kaiztoa utzi dio. 23 eta 26, txaparen gainan utzi du pilota. Naparrak, jokaldi horretan jaioa da, Oskar Insausti. Alare oso behartuta sartu da, Bai. Ona zan. Baina, itxitzu bertan, Arriskatu egin du bai. Bai, ondo atera ere. 23 eta 26. Insaustirentzat sakea. Sake urutzatua, eraman Juan Pablo eta gauza bera egin dio. Aurrean goxo utzi. 27 eta 23 emozioa Bilboko Deportibon. Orain sakearekin asmatzen badu kontuak izango dira hemen. Hordeko emozioa aportxoa gehiago egiteko, Eupiteko beste pare bat irutantu bideuz. Horraz, Barruan, iritsi egin Insausti okerako pilota Juan Pabloren zateman. Ez du aprobetxatu Juan Pablo, aukerako pilota izan du. Tanto aia poltsikoan zuen, baina hor txikusi dugu bi pilotarien aldea, batek parkatu egin du besteak ez, Insausti ederki aprobetxatu du. 34 eta 27 hortxe du ba, bere zazpigarren txapela ia poltsikoan Oskar Insaustik eta azken tanto hori lortu ezkero txapela buruan duela esango dio agur. Joko honi, palari. Logratu arrek egunean utziko duela pala profesionalki Oskar Insaustik, arrek egunean jokatuko du urrezko palaren finala. Eta beraz, gaurko hau duzu eta izan duzue Insausti banaka ikusteko azken aukera, 34 eta 27. Hala ere, Insausti bere jokoa jarraituz, bere denbora hartuz, lasai. Anda bien, Amaitu arte. Batzu danetik izatu ziamen, baina bere jokure da, bera txapela gure dau. Seguro betiko lepotik, ez du ez bere joko aldatu nahi. Eta Oskar Insaustirentzat azken sakea. Sake burutatua, eraman Juan Pablo, erresto bikaina. Ez da ba, finala. Orain amaitu 28 eta 34. Pablo Osondo, jokaldi honetan. Eta noski, finalean, ez ustea eman nahian, atzelari adio xarra. 28 eta 34. Sake motza, eraman Insaustik. Eta atzera. Barruan, Juan Pabloren pilota Insausti nagusi, biparetak, eta hartua. Partidua finala eta txapela, Oskar Insaustirentzat. Hortze dugu txapeluna, pozik eta zakitzeko utzi izan da. Bere azken finala, banakako azken partidua, eta merezitako txaloak, txapelunarentzat, zazpilaren txapela jantziko du gaur, urtezar egunean. Eta ez du ez, nola nahi aztuko gaurko eguna Oskar Insaustik. Guri behintzat, denbora gaurkoz amaitu zaigu, hortxe azken tantua.
Eta zelan amaitu duen, Era bikainean. Bai, beren klase guztia. Txapeldun batek merezi duen moduan bere jokoa eginez aurrean tantoa bikain amaituz. 35 eta 28 esan bezala guri denbora amaitu zaigu. Eta agur esango dizuegu Bilboko Deportibo pilotalekutik txapelduna Oskar Insausti, Paulorekin hortxe kilotasun oso, besterik ez, eskerrik asko, zuen arretagatik eta gaurko, telebistako lanean izan garen talde honetatik, urte berrion, egun ona pasa ezazue, eta horren arte ondo izan. Grabatzen izeate? Oye, horretatik grabatzen, o, bueno, nik segitxoan harrapatuko eta hau. Vale, yo cuando venga le hago enseguida, Ah, vale. Vale, para que yo... Tú mandas. Arantza begira, Zuek handik onantza. Hola, horrela. Begira. Argia gaitik. Vale. Oskar, unas preguntillas. Zorionak. Eskerrik asko. ¿Horrela ondo dago? Sí. ¿Ya estamos listos? ¿Vai? Bueno, se había visto que en la liguilla tenías un contrario muy difícil y había gente que ponía en duda que consiguieses tu séptima txapela. Al final lo has conseguido y aunque al principio hayas tenido problemas, al final ha ido todo bastante bien. Sí, la verdad que Juan Pablo en la liga me ganó bien, jugó bastante mejor que yo. Y bueno, pues el último partido fue ese, y lógicamente vienes con esa incertidumbre, ¿no?, de lo que puede pasar. Hemos empezado, ha sido el partido más o menos igualado, ninguno de los dos nos íbamos en el marcador y se trataba de acertar y de no dejar que se escapase al contrario, ¿no?, con varios tantos de diferencia, porque entonces ahí sí que al crear un hueco importante en el mano a mano puede ser decisivo, ¿no? Poco a poco pues me he ido centrando con una pelota bastante viva, de no pelotear demasiado, pues bueno, a base de sacar y golpear la siguiente he ido abriendo hueco en el marcador. Y luego pues la verdad es que nunca ha sido fácil, he tenido que luchar mucho hasta el final. Y bueno, pues gracias a Dios he conseguido esta txapela que la verdad es que me hace mucha ilusión. Te hemos visto los brazos arriba como si fuese la primera final. Bueno, al final el hecho ya de... quería despedirme de la afición de esta forma, ¿no?, con la txapela, era mi sueño y la última semana, bueno, desde que empezó el campeonato individual, pues quería prepararme para terminar
la mejor forma posible, ¿no? Despidiéndome de la afición pues con la chapela, ¿no? Sabía que lo iba a tener difícil porque Juan Pablo ha demostrado que es un digno rival, fortísimo rival, pero bueno, he tenido más suerte que él y he conseguido ganarla así. Juan Pablo se quedará con esa pena. Te ha tenido un montón de veces enfrente a la final, no ha podido ganarte, ahora te retiras, no va a tener más tiempo. Bueno, hombre, Juan Pablo en el mano a mano, las finales, la verdad es que sí que he tenido más suerte que él y bueno, yo las he ganado yo, pero eso no quiere decir que sea mejor en la lucha individual, ¿no? Juan Pablo al final ha demostrado que después de estar un año prácticamente sin jugar por una lesión en el hombro, ha salido, ha llegado a la final y bueno, ya está a punto de ganar. 8 años como profesional, 7 chapelas, no se puede pedir más. Sí, la verdad que bueno, yo creo que he tenido una trayectoria más o menos buena y cuando salgo a la cancha pues lo intento dar todo. Hay veces que salen las cosas bien, otras no tan bien. Y bueno, pues quiero pedir disculpas también, ¿no? Por los partidos que intentando hacerlos de la mejor forma posible pues no han salido bien, ¿no? Al final la gente pues apuesta por ti y confía mucho en ti y no puedes darle lo que tú quieres, ¿no? Pero como he dicho antes, en definitiva estoy contento por la trayectoria. Estos 8 años de profesional creo que ha sido una bonita etapa y bueno, ahora empiezo otra etapa diferente que espero que también me vaya bien. Supongo que te dará pena un poco despedirte con la chapela. Pena, bueno, me da alegría, ¿no? Me hubiera dado más pena despedirme sin la chapela. El despedirme pues siempre es triste, ¿no? Porque bueno, crees que ahí puedes estar algo más, pero como he dicho antes, yo creo que al final, bueno, pues me he mentalizado, es la etapa que la cierro y espero que en las próximas etapas pues la cosa me vaya también. Muy bien, Zorionak, y mucha suerte. Jarri Casco, gracias. Bueno, Richie, Michel, que diga. Dejamos ya por finiquitado esto, ¿no? Michel, ¿todo bien, no? Óscar, ¿semía? A ver, lo voy a preguntar. A ver, pone la boina mejor. Es su hijo, sí. Pero no le tapes la cara, ¿eh?